esan dugu, 40 egun daramatzagu konfinamenduan, itxialdian, horrek esan nahi du etxean sartuta, ez? Eta, claro, etxean sartuta gaude, inguru berdinean, pertsona berdinekin, eta horrek eragin egiten du, ezta? Nik esan behar dizuet, irratsaioa zuzenean hasi dugun arte, ez nitula astegunak bereizten. Ikusten etxarriri bezala, bakoitzari nola bait eragingo digu, eta arrasto hori akaso ez da hain agerikoa, hain begibistakoa, baina argi dagona da eragin digula, eragiten ari zaigula, barrutik mugitzen den guztiak, naiz eta begibistako arrastorik ez duen uzten, hor dagoela, hor mugitzen dela, eta gauza dela, sekretua dagoela entzuten jakitean, eta, hori gaur emozionalki izan duen eragin horri erreparatuko diogula. Asteazkenero etorriko da, gurekin izango dugu laguntzeko, bide lagun, gaur lagun batek esan dit, tira burutik, ondo nagoela uste dut, baina egia da, honek pixatzen didala, ez? Dani, uste dut hori, tira. Baina nik identifikauta sentitu naiz berarekin, batzutan pentsatzen dut, entzute ditut zaratak etxetik, egia da, urbero gaiuak zarata egiten dula, itidet programaren aurretik, erotiken hau. Bueno, asteazkenero etorriko da, gurekin lauetako tarte honetan izango da, eta emozioen inguruan hitz egingo digu dagoeneko. Nor da? Asmak izan bat ematen zuen. Digutenek ikusi dute, gure areto virtual honetan badagoela. Dona Pellaniz Nieto, Arratsaldeon, zer moduz? Arratsaldeon. Arratsaldeon, Dona. Etorri. Bueno, jende asko ari zen momentuan honen zain, zegoen. Bai, jo, Bai, jende asko, Dona jarraitzen dut, eta entzun nahi dut, eta ea zer moduz tarte hau, eta bar, beraz. Iritsi da momentua. Dona, zu ere gogotxu zeunden, ez? Bai, oso gogotxu, egun hauetan, jarraitzen egon naiz zuen hitzak, zuren tartetxo hau, eta gozada bat izan da, eta gogo handia nuen zuekin konpartitzeko, entzuleekin ere bai, nire esperientziak, nire ikuspuntua, eta ikasitakoa ere bai. Nire lagun batek Dona lenguan idatzi zidan esanez, Dona daula programan, osea da programatik ilusio gehien egiten didana. Vale. Eskerrik asko. Zure laguna, ez? Laguna esan duzu. Honenetakoa, Ez esan ezaguna edo... Ez, laguna. Laguna. Vale. Tira. Apuntau. Bueno, gauzak aldatzen dijoaz, ez? Bizitza igaro ala. Hori da. Aldakorrakea. Bueno, Dona, zu... aurkeztuko zaitugu ezer baino lehen, terapeuta emozional sistemiko bezala aurkezten duzu zure burua, zer da hori? Hori da, existitzen da terminoa, baina, jakin baino lehen existitzen zela terminoa, da nik sortutako, nire ikasketa edo nire bilbideagatik sortutako termino bat, eta, ni hasi nintzen emozioen mundua murgiltzen, hezkuntzatik, ulertzen hezkuntzatik alko genuela gizarte hobeago bat sortu nolabait, eta, pixkat gorputza, emozioak bihotza sartzen hezkuntzara, eta hezkuntzatik gizartera, eta ikusi nuen ala etzela, eta hezkuntza magisteritza ikasi nuenetik eraman nuen txasko hori nolabait, eraman ninduen adimen emozionalera gerturatzea, eta hortik ikusi nuen zelako garrantzia zokaten benetan emozioek, ez hezkuntzan bakarri, baizik eta norbanakoaren bizitzan, ez? Eta hortik abiatu nintzen terapiara, pixka bat gehiago, terapia sistemikoa ikasi nuen, eta hortik, gaur egun lan egiten dut terapeuta emozional sistemiko bezala, baita formakuntzak ematen, azkenean bide laguntza bat ematen norbanako edo familiei pixkat behaien bizitza, behaiek nahi duten norabide horretara eramateko, emozioen euskarritik nolabait, eta ulertuta sistemikoak ulertzen duen bezala, gizarte bat garela, taldean garela, harremanean garela, eta inguruan ditugun pertsonak eta egoerak eragin dutelan guregan. Adimen emozionala ere lantzen duzu, irakasle gisa, edo, tailerrak eta barre ematen dituzu? Hala da, ni hasi nintzen
nire barruan gertatu zen aldaketa konpartitu nahian, eta esan, niri hau gertatu bazait, nik uste mundu guztia aldegula hau landu, ez? Eta bueno, formakuntza bat proposatu nuen, atera zen, eta hortik beste bat, eta ja, bueno, urteak honekin, eta orokorrean hezkuntzara bideratuta daude, irakasle guraso hezitzaile bidelagunentzat, baina bai ematen ditut ere bai, bueno, jende normalarentzat, bueno, denak gara normalak eta ez normalak, ez? Beste esparru bateko jendearentzat, ez? Bai, burutik nahiko ondo nago horren parekoa da hori, ez? Hori da. Normaltasunarena. Bueno, dona ezagutzen ez duenarentzat, jakin Educando la Emoción dela bere proiektuaren izena, bai dona jarrita Dona Pellanit Nieto edo Educando la Emoción, tupatuko duzue bere lanaren inguruko informazioa eta bar, eta bestela, gera zaitezte gurekin, eta asteazkenero hemen izango duzue, agian hori izango da aukerarik onena, ez? Nik uste baiet. Bueno, eta zer? Baina jakizue dagoeneko mezuak jasotzen ari garela berriro, eh? A tope. WhatsAppen? Bai, baditugu. Ez, bormetan nahi naiz, arrate. Bueno, venga, zentratu, ba. Vale. Nintzango nahi zentratua, vale? Eta, bueno, kontatu pixkat, Dona, ze karriko dezut arte honetara? Bueno, intentzioa da ikustea, bueno, nire esperientzia eta ikasitakoagatik emozioak mugitzen gaituzte egunerokoan egiten dugun edozein gauzetara. Ematen du ezetz, baina edozein gauza, gure gorputza mobilizatzen den bakoitzean emozio bat dago ratzean. Beraz, bueno, ekarriko dut onera, gure egunerokotasunean bizitzen ditugun egoera, esparru, edozein gauzari, begirada bat emozioen ikuspuntutik, nolabait. Bueno, eta lehen aurreratu dugu, gaurko gaia, bueno, esango dugu ez da oso originala, baina egin behar zen. Ez, egin behar zen, momentuari erreparatu behar zaielako, eta momentuan hemen gaudelako, etxean sartuta, eta azkenean honek eragin digulako, ez? Emozionalki eragiten ari zaigulako, eta eragingo digulako, ez? Hala da, bai. Nik hori nola egunerokotasuneko gaiak ekartzea zan helburu, neri asko iristen ari zaizkit kanpotik konfinamenduaren inguruko zalantzak, kezkak, ardurak, emozioen arlotik, beraz, ezin nuen pasa lehenengo saioa, gai honi eutxi gabe. Eta jendea ari omen da izaten gorabera emozional handiak, ez? Bai, emozioak azken finean dira zerbait oso aldakorrak direnak, oso minutu gutxi irauten duen energi bat da, beraz, ez gera konturatzen gure egunerokotasunean askotan fokoa dakagulako kanpoan, bestea nola dagoen, hau egin behar dut, bestea lana, harremanak, eta ez gara fijatzen barruan gertatzen den guzti horretan. Eta oso egoera intentsoa eta aldakorra nolabait izaten ari denez, naiz eta etxean gauden eta hori ez dan aldatzen, emozioak aldatzen dijoazte, baita sentitzen dugun intentsitate hori, eta bai oso gura beratxua izaten ari da. Eta entzuten ari naiz asko, zemu zaude galdetzen dudanean, askotan da, bueno, momentuaren arabera, ja ez da egunaren arabera, baizik eta orduro aldatzen zaizkigu gure aldarte horiek. Irakurriko ditugu, jaso ditugun mezuetako batzuk, edo zer? Bai, askok hortik gainera galdetzen dute. Nire itzena nahi da, nire kasuan konfinatu egoteak sekulako gorabera emozionalak ekarri dizkit, euforiatik, oso triste egotera. Gero ere gauza bat asko gozatzen ari zaidana da, mundu guztia ikusten dela, sekulako erreflexio momentua egiten ari dela, edo era batera edo bestera oso produktibo izaten ari dela situazio hontan. Eta ez baldin bazait ateratzen, ez bata, ez bestea, gaizki sentitu beharra daukat, galdetzen du, lehenak. Hortik abiatuko gara, nahi balien badezu, bona? Vale, ez galdera ona. Neri, behar hitzak, sentitu behar naiz, hau egin behar dut, nik kenduko nuke uste dut iztegitik, edo kontzientziatik, egin behar dut, sentitu behar dut, sentitzen duguna hori da gure egia, eta hori da importanteena. Ez ba naiz errudun sentitzen, ez badakat gogoa, ez ba naiz eroso sentitzen, ez banago pozik, edo ez banago triste, hori da gure egia, eta beste guztiak berdin du. Benetan, eta kasu egin behar dugu barruan dakagun
horri, eta ez hainbeste pentsatu bestea, ari baldin bada aprobetxatzen bere momentu hau, bere bizitza ordenatzeko, edo reflexionatzeko, edo txukuntzeko bere etxea, primeran agian da berak behar duena, ez? Eta sentitzen duena, eta mugiarazten egiten, bueno, horretara mugiarazten diona. Zuk ez badezu horrela sentitzen, ba hori da zuretzako importantena, eta kasu egin behar diogu horri askotan jartzen ditugunean, konparatzen garenean besteekin hor azaltzen dira nahasmendu horiek. Eta hori dona, komeni da adieraztea. Hori ere bai, pertsonaren arabera. Ni bai komeni edo ez komeni, eske ni saiatzen naiz edo gustatzen zait ikustea pertsona bera. Orduan, komeni zaio pertsona horri azaltzea, hori ikusi behar du. Eske azaltzen dugu kanpora, eta segun zer dakagu kanpoan, ba agian momentu batzutan ez da komenigarriena, edo ez dugu nahi hori egitea, eta segun zein dakagu parean, bai, ez? Batzutan esatea, begira, urduri nago, triste nago, kezkatuta nago, pertsona bati zeinak ez zaituna jasoko, ez zaituna zainduko, ba agian ez da komenigarria. Edo agian bai, egiten diolako hausnartzea, segun, ez? Hori bai, gustora, hori da, gustora sentituko naiz horrekin, uste dut baliagarria izango zaidala, bueno, nik uste dut konpartitzea nola gauden, lehenengo jakitea nola gauden eta konpartitzea harreman bat aberastea dela, baina hori orokortzea da, orduan beti kontuan izan da, segun zein dakagun parean. Agian zaiena da, jakitea zu zeun nola zauden, ez? Bai, askotan bai. Hortik hasi bargea, hori bai. Horren beste input eta, ba... Bai. Bestentzulu batek galdetzen du, nekanek. Adimen emozionala gure bizitzan erabiltzea oso lagungarria dela iruditzen zait. Baina itxialdi honen ondorioz gatazka gehiago sortzen ari direla ere bai. Eta nire gatazka handiena lantaldearekin sortzen ari zait. Nola alda dezaket egoera? Akaso empatia hitza teknologiaren bidez galdu alda? Ondo ari zarete utzi horri. Eskerrik asko nekane. Bai, baliteke empatia ez du ulertzen teknologiaz, eta azkenean empatia da gure jarrera bat, baino bai gizakia behar dugu gertutasun hori, nolabait hori badago gure beharretan, ez? Behar funtsesko behar horietan, giza beharretan. Eta azkenean horrek nekatzen du, eta gero pertsona bakoitza da mundu bat. Orduan, agian nekanek behar du sentitu gertu, ulertzeko hobeto pertsonak, jakiteko ze gertatzen ari dan, eta hor bai fijatu behartzea nekane, ez, zure behar horietan. Nik zer behar dut eta ordenatu hori zure barruan, eta nahi badezu konpartitu besteekin, noski, edo behar horiek asetuzuk zurekin. Beste galdera badaukagu hemen, zer egin dezakegu gaizki gaudela kontziente garen momentuan? Edo zer gauzengatik emozio negatiboak besterik sentiten ez ditugun tarte horietan hortik ateratzeko? Maria galdetzen du. Bueno, lehenengo esan, emozioak ez direla ez negatiboak ez positiboak, emozioak dira beharrezkoak, emozioak dira ditugun erramienta bat bizitza honetan mugitzeko. Beraz, gertatu daiteke emozio batzuetan desatxiginak egitea edo ez errezak bizitzea. Ez errezak bezala. Eta hori sentitzeakoan jartzen diogula karga emozional, emozio horri desatsegin bezala. Horrek lehenengo ez du laguntzen. Ni pentsatzen baldin badet tristura txarra dela, triste nagon bakoitzean, kendu nahiko dut hori, ez dut biziko lasaitasunetik. Orduan, lehenengo kentzen badegu karga positibo-negatibo hori, emozioei ja asko egin dugu. Eta bigarrena, beti sentitzen degularik ez epaitu. Hori da dagona, ez? Onartu. Eta onartzea da horren kontra ez egitea, ez erresistitzea, ez? Horrela nago, arnasa hartu, emozio batek ez du irauten 20 minutu baino gehiago gure gorputzean, beraz oso trantsitorioak dira. 20 minututan pasako zaizu emozio hori, utzi zue gorputzatik trantsitatzen emozio hori, eta ikusiko duzu nola beste bat sortzen den beste bat, eta ez zaizula ezer gertatzen ere ikusiko duzu. Donalen, aipatzen zuen txarrik zailena dela gure burua nola dagoen jakitea. Nondik hasi beharko genuke ze badago hor hiztegi luze bat, ez? Emozioak asko daude, emoziotegi edo deitzen zaiena ere bai. Eta hoiek ezagutzea komeni zaigu ezer baino lehen? Bueno, nik lan egiten dut pertsonatik pertsonara, hau da, egia, bakoitzak du bere egia, eta hori da importanteena, orduan,
ez dugu asko jaso behar kanpotik barrura, baizik eta barrutik barrura egin dezakegu ariketa hori, eta nik proposatzen dudana da jakiteko nola gauden gorputza entzutea. Gorputzak beti du gure egia. Burua nolabait gure mentala, gure mentalidadea, gure pentsamenduek bidaiatzen dute denboran zehar, ez? Pues, gogoratzen naiz aintzinako gauzetaz, edo proiektatzen naiz etorkizunean, eta ez naiz bizitzen orainean, baina gorputza, kentzen baldin badugu, ez bari geha lotzen pentsamendu horietara, gorputza beti egongo da orainean, eta orainean beti dago egia. Beraz, jakiteko nola gauden gorputzera pasa bar dugu gure barne foko hori, gure begirada. Nola egin dezakegu hori? Bueno, meditazioa da tresna nagusiena, ze meditazioak laguntzen digu pentsamendutatik aldentzea eta gorputzarekin konektatzea, baina meditatzea ez da bakarrik jartzea lurrean, flor de loto posizioan, eskuak ezakit nola, ez meditatzea da pentsamendu horietatik deslotzea. Ikustea, ni ez naizela nire pentsamenduak eta desapegatzea. Eta horretarako egin dezakegu dantzatzen, sukaldatzen, etxea txukuntzen, paseatzen, dakana aukera pasatzeko etxe barrutik bada ere, edo lore zaintza lanetan, edo zein gauzarekin meditatu dezakegu. Hor bakoitzak ikusi behar du nola egin dezaken, ez? Eta, bueno, tresna eta asko daude, asteazkenero ekarriko dizuet baten bat, horrela bitu opari bezala, ze ustez bestela luzatuko da saio hau pilo bat. Ez, bueno, ondo dago, lehenengo... Beste galderatxo bat entzako denbora badauka oraindik, ezta? Venga. Bai, txegi. Jendea gustora dabil eta utziko diogu. Arratsaldeon ekipo, arratsaldeon dona, lehenik eta behin zorionak irratsaioagatik, jendea eta gai interesgarriak eta zuek umoretsu. Niretzat itxialdiak askorentzat bezala, nire egunereko erritmoan freno handia jartzea suposatu du. Honek nire buruarekin berra aurkitu eta nire benetazko beldur eta kezken aurrean jarri nau. Egun gora beratsuak, emozionalki sensible, pozik ere. Niretzat garrantzitsuak diren gauza batzuetaz konturatu naizelako. Uste dut, justu orain, pixkanaka erritmo normalera bueltatzen hasiko garela ematen duen honetan, hasi naizela sentitzen oberen. Besarkada bat. Bueno, galdera baina osnarketa bada, baina Bai. Horrere gauza asko zeuden, ez? Bai, nik uste laburtu duela bizitzen ari garen hori, ez? Hasieran esan dudan alen, oso proiektzio handia dakagu kanpora. Eta uste dugu nola bait inkonstienteki bada ere gure zoriontasuna edo gure ongizatea kanpoko gauzekin dakala lotura. Eta, bueno, pues, jakin dezakegu hori ez dela horrela, eta kanpokoak laguntzen duela, sistemikoak esaten duen bezala, inguruneak baduelako iragina, baina nire ongizatea barruan egongo da, ez? Orduan nik uste frenatze honek jarri digula, gure begien aurrean barruan zer dakagun. Eta, bueno, pues, barruan nahastura handia baldin badago, hori ikusten dugu, eta barruan pues, argi pixka baldin badago, hori ikusiko dugu, eta horrela. Sistemiko horren barruan eguraldiak badu zer ikusia? Ze... Ez, niri komentatu izan diate, eta nik esango nuke ere pertsonalki eragiten didala, eguraldi txarra izan dugu azken egun hauetan, eta horrek eragin dio bati baina gehiagori emozionalki, ez dakit nolabait apalago edo egoten. Instagrameko komentariotan bateko hori aipatzen zuen, ez? Hasieran hobeto, baino gero eta pisutxoago, eta eguraldi txarrarekin oraindik eta gehiago. Nik uste Euskal Herrian eguraldia dela gure bizilaguna, ez? Osea, berarekin goaz. Eta horren arabera ere mugitzen gara. Sistemikoak pertsona arteko harremanak lantzen ditu, baina bai horretaz aparte eguraldiak noski baietz eragina duela. Eta ze nolako etxe bizitzan bizizean, ze auzotan, ze herrian, noski baietz denak du eragina gure barruan. Bueno, denak du eragina, nolabait guk uzten diogun bitarte horretan, ez? Azkenean guk erabakitzen dugu inkonstienteki bada ere noraino eta zer sartzen den gure barruan. Ja, zaiena, ez? Agian ate hori kontrolatzea, zer uzten dugun pasatzen eta zer ez. Bai, askotan uste dugulako gauza askoren jabez garela edo arduradun eta bagera, noski bagera. Edo beste mina egingo diegula ere, ezta? Asko pareta oso haundi bat edo indartsu bat jartzen badegu ere, bestei emango diegula mina, eta ez diegu eman nahi, edo ez dakit. Hori ere, askotan besteengatik gara malguagoak.
Bai, hori esaten diogu gure buruari. Hor ere nik uste trampa asko daudela, eta, bueno, kasu bakoitza hartzertu beharko genuke horren arira, baina nik ez diot besteriari esango bestea mintzeko, baina zer gertatzen zaizu zuri bestea mintzen baldin badezu, hori da gakoa, ez bestea mintzea. Bestea minduta ikusten baldin badet, ni errudun sentitzen naiz, ni ez baloratua sentitzen naiz, hori da gakoa, ez bestea mintzea. Ere bai garrantzitsua dela, baina azkenean neri ze eragiten dit bestea minduta ikusteak. Asensio, ez dakit, pum. Ja, igual potentziari etorri naiz. Ez, oso Behar da moduan. Asensio galdetu nahi nizun, ez dakit entzuleren batek hori galdetu duen, baina esan eta esan ari gara, aurrak, orain esan dute, datorren astelenetik aurrera, aurrak paseatzera ere atera ahal izango direla, 40 egun eta pasa dituzte etxean, zuk nola ikusten duzu hau guztia, emozionalki edo nola eragingo diek, noski adintarteak daude horrere, baina ez dakite, gogorra da benetan edo importantzia dauka kalera ateratze horrek. 40 egun hauetan gurasoengandik guraso ezberdinengatik jasotzen ari naiz, egoera ezberdinak, kezka batzuk, laguntza eske nolabait, eta zuk esaten duzu bezala, adinaren arabera eta familiaren arabera eta aurraren arabera ezberdinak dira egoerak, baino ematen dunez, preokupatzen ari gara fisikoaz bakarrik, osasun fisikoaz, eta oso importantea da, eta dugun egoeragatik, noski baietz ardura izan behar degula, baino... Ja, hor sartzen dira, obesidadea eta horrelako kontuak esaten duzu. Ez, batez ere, COVID-aren, virusaren, egoera hau hartuta, baino, bai, obesitate, hori beste gai bada, eta denbora ematen badigu beste saioetan. Bai, zentratu nahi gehiago biluzean, eta ematen du, horretan zentratzen ari garela, eta orduan horregatik, guazen entzerratzea denak etxean. Eta, karo, egotea etxean, 24 orduz, 40 egunez, brutala da. Aur batek behar du jolastu, behar du natura, behar du mugitu, aur energi puroa da. Eta energi hori kanalizatzea etxe baten barruan, baldin badituzu 40 edo 80 metro karratu, eta jardina, eta baino, segun zegoeran, aurrak ezin du kanalizatu hori, eta aurrak, esaten ari direna ere bai da, aurrek badutela gaitasun handiagoa, helduok baino gaitasun handiagoa gauzak egokitzeko eta bar. Baina hori pixka trampa da, ze aurrak, bai, errexago egokitzen da, baina aurrak ikusten baldin badu ezin dula atera behar duena egiten du, itxoin, gorputza, emozionalidadea esaten du, orain ez da momentua gordeko det. Eta gero hori aterako da beste momentu batean esplosio bat bezala, estanda bat bezala. Beraz hor, barruan nunbait geldituko da, ez? Claro, hori ez badiogu kaso egiten momentuan gelditu daiteke. Ez da matematika puroa, baina gelditu daiteke eta eraginak izan, helduak direnean, edo konfinamendua bukatzen denean, eta, ekimen ezberdinak daude aurren eta nerabeen eskubideengatik borrokatzen, eta sortea izan dut, aurreko gunean sartu nintzen aurrak ere bai ekimen proiektuan, eta pixkat bultzatzen ari gara, eta ikusten ari naiz guraso pilo bat eta familia pilo bat daudela borrokatzen aurren eskubideen alde, eta egia esan nolabait itxaropen handia ematen dit honek. Akizue aurrei ere tartetxoa, lehiotxoa iriko diegula saio hontan, eta ostiralean izango ditugula gurekin. Akaso ostiral hontan aurrak, gero nerabeak, adin tartez berdinak dira, baina tartetxoa izango dute, eta ostiralean... Veteranoekin batera. Hori da. Denentzat dago tokia bigarren kafean. Haupa bigarren kafean. Bukatzen joan behar dugu pena bat, zuk dona proposatu zen igun abesti bat, ez dakit Asensio jarri duzu streaming saltxa hauetan eta etxetik eta programak lehenesten dituela zuen ahotsak musikaren gainetik. Orduan, zuek ez duzuen musika entzun, baina entzun da. Nahi duze Goitibera entzun eta... Bota! Eta itxi tartea, donaren abestia da, ez da, ekarri duzuna. Oraintxe bertan ez daukaten.
Hemen, zein da esaigu zuzuk, Bai, Dona? Hemen Ludoviko zuzeneko kontuak. Einaudirin Nubole Bianche. Hau da, Ez dakit nola esaten da italianoz, baina. Bianke uste, ez? Bianche, bai, hori ni ere pentsatu dut. Nubole Bianche. Bueno, Einaudirekin egingo dugu aurrera, bere piano doinu gozoekin eta bere kanturik akaso ezagunenetako batekin. Dona, mila esker, gure entzulei ere bai, jarraitzen dugu hor telefonaren taldean, edozein galdera programan zehar, galde dezakete bai gure Facebooketik, YouTubeko streaming ontatik, eta baita 688 722 telefonoan WhatsApp bitartez. Ludoviko Einaudiren kantuarekin, agurtuko dugu ba. Besarkada bat, Dona. Beste batzuei, mila esker. Agur. Agur. Agur.